Martxoaren 20ean, nazioarteko ahozko kontalaritzaren eguna ospatzen da, eta ahozkotasunaren jaialdiak bigarren urtez ospatu du Arrasaten, bertako bibliotekarekin elkarlanean. Aurreko urtean, Juan Cruz Igerabidek idatzi bazuen egun honetarako mezua, aurten Peio Añorga kontalariak ipuinak kontatzaren garrantzia eta ederra izan du hizpide. Kontalaritza aintzinatik egungo garai postmodernoetara heldu den jardun humanoa azaldu digu Añorgak bere mezuan. Beti ere, pertsonen harremana eta izatea hobetzen lagundu asmoz. Arrasateko Maider Arzelai kontalariak jarri dio ahotsa mezuari. Omen zen denbora zaharra eta iritsi berria. Eta jendeak jada ez omen zekien ezer. Eta aro postmoderno honetan ere berdin jarraitzen dugu. Jada galdu ditugu erritu zaharrak eta liturgia jakinak, baina arrotz sentitzen garelakrik munduan hitza hartu behar izaten dugu. Eta kontuak jarraitzen dugu ahoz partekatzen, elkarri begiratuta, elkarren presentzian, aurrez aurre, bizi-bizi, gure gaur egungo basoetan, dela liburutegian, dela ikastetxean edo dela etxean, nola aurrei ala nagusiei, zeren horrela goxatzen baikara eta izaten baititugu harremanak gizakiok. Bueno, Peio Añorgak idatzitako manifestua irakurri dut eta egia esan oso polita pentsau jat, oso polita eta zaharrak berri esaten da, ezta? Uste dut dela pixkat hori, dela lehen funtzionatu duenak orain ere funtzionatzen duela, hau da, ahoz egiten dugun komunikazioa. Eta pixkat, uste dut reflexio bat behai guk kontalari xok, ez? Bigabola, horren inguruan bezalan. Eta gero kontatzera goazenean, beste baldintza batu behar ditugula, ez? Kontaketak egiten ditugunean, leku askotan zaintzen da, zorionez, beste askotan ez, hori balioan jarri behar da ere. Eta pixkat olan orokorra olan ikusten dut, kontalaritza momentu hau. Peio Añorgaren mezuaren irakurketaren ostean, ipuin kontaketak Arrasateko txoko desberdinetan zabaldu ziren. Bizikleta heldutako ipuinak izan ziren, Japoniatik heldutako Kamishibairen eskutik. Maider Arzelai, Mai Gorostiaga, Ene Guevara eta Iñaki Carretero izan ziren txirrin kontalariak. Iaz, lehenengo aldiz, Maik intu jaitik proposatu zozkun ahozkotasunaren nazioarteko eguna ospatzia hemen, ez? Arrasateko liburutegixan, eta oso pozik hartu ginuan proposamena. Egun hori ordura arte ez ginuan ospatzen, baina aldarrikapen moduan oso ados geunden, ospatu bihar zala, eta iaz eta aurten bigarren aldiz, proposamenak izan die gainera oso desberdinak, irudimentsuak, orduan gu beti horrelako proposamenekin, aurrera. Eta garrantzitsua ikusten dugu, ahozkotasuna, hitza eta baita ere sormenaren alde hori zaintzea eta bultzatzea.
dakizuen bezala, urtero ospatzen dela Ahotsa jaialdia eta beti koinzitzen da martxoak 20 egunarekin, martxoak 20 nazioarteko ahozkotasunaren eguna dela eta beti ekimen berezi bat egiten dugu eta azken urteetan Arrasaten egiten dugu horrelako emanaldi berezi bat. Aurten erabaki dugu Kamixibai, 4 Kamixibai biltzen dira kalean ipuinekin eta istorioekin, pixka bat omenaldi txiki bat egiten, guain dela 1 urte nola krisia zegoela eta lantegietatik ateratzen ziren langileek bizikleta batekin, armari bat prestatu atzean bere teatrilloarekin, bere Kamixibaiarekin, eta ipuinekin juten ziren plazaz plaza pixka bat kultura zabaltzen eta edonora iristen bereien istorioekin. Horregatik aurtengo ez dakit gure aletxoa izan dela ahozkotasunaren nazioarteko egunean Arrasateko plazatan honekin erabiltzen. Eta ipuinek jarraitzen dute Ahotsa nazioarteko ahozkotasun jaialdian. Eta alabazan, alabedi.